ustez, sare sozialetan gure inguruan ez egotea privilegio bat. Nik behar ditut sare sozialak nire burua promozionatzeko eta arkaitzkanok ez. Eta gaurkoan asmatu nora etorri garen, Kortesubira. Gaurkoan sukaldari bat elkarrizketatuko dugu, baina ez edozein sukaldari emakume bat. Gaur bezalako egun euritzu batean jaio zen gure gaurko protagonista. Bera, 1985ean jaio zen. Nor izango ote da? Goazen ba, Ardibeltzara. Bai, emakume gaztea gero, eta 2019an Mallorcan irabazi zuen gozogintza lehiaketa. Eta orain dela gutxi, Galder Madariagarekin batera ere irabazi zuen Talento Gastro, El Correoren Talento Gastro. Ardibeltza jatetzeko jabeetariko bat da. Nor izango ote da? Usue Landa. Oso berandu erabaki neban sukaldaritza ikestie, de hecho, azken dengo momentura arte, ez neban erabaki sukaldaritza ditxie, beste idea batzuk ekin eban zen buruen bebai, baina nik uste do, eragin handiz eukita bela nigan, txien ikusi dutela asko, bai amumak, bai amak, bai aitzek bebai, ez? Beti irakatsi daztie, ze garrantzitsu edan batez be, zer jaten dugun jakitxie, eta sukaldaritzak zer transmiti duten daben bebai, asko irakatsi daztie, ordu nik uste dut hortik bebai, asko eragin handiz eukin aldabela. Nik dekotez bi osagai, kasi esangoneko platerdonetan dekotezenak. Dala batetik soja eta bestetik arrautza gorringue. Ezako horre bize dire, eta ganean hastau eskero ja, marabila. Plateren baten baegoan kombinazio hori eta gozo da. Hemen dana dauna. Baina nik uste dut batez be gure menuen beti dau plater bat dela temporadako berdurakaz. Eta jentieri hori asko gustaten jakoz, konturatuten da berdurak jateko modu gozuek bebai badazela, ez? Edo orduan nik uste dut jentieri gehien bat hori gustaten jakola. Ardibeltza proiektua sortu zen momentu baten apurru erraro izan zana. Galder ezagutu neban boroa jatetxien, berton egon ginen lanien bastante urtetxu eta berton ibi ginen, orduan harremana egin gendun bebai. Eta ja harremana egin gendun eta ikusten gendun lanean bebai ondo konpondu zingila, hortxe ezagutu ginen. Eta Ardibeltza sortu zen justo konfinamentue amaitxu eta denpora gitxira. Egiz izan bastante ala lokura, ze ondinoko egon ziren neurri pilo bat, ez genek izen zepaseko zan, ez ezebez, eta bai egize da, justo sortu zanean, egon ginen biok lanean nahiko inestable. Hori, dana neurrizek, orduen niri deitxuten doztien, ez dakit, igual hilebete bat lanerako, gero bestela ez, gero etxien, ez dakit zertalako baten galder deitxu dozten, proposatu dozten Ardibeltza itxie, eta horre, animo ginen, da mentxe gauz. Galderregaz, kasi dana dire barriek, kasi ez dakit, anekdota asko gongo dire, fijo. Baina bezeroakaz, bai egon zan behin, Galderre konta dozten hau, ze karo, bera zerbitzutan egoten denez da eskatzen, bera konta dozten. Egon zan mai bat, eta mutil bat, guk hemen eukin genuen plater bat, sala jozak, txarrizenak, ramenagaz. Eta egon zan gizon bat, negarrez hasi zen antzan, mutil bat. Eta Galderre pregunta gotzen, ze pasetan jatzu ez da gizer. Eta esan zonez, ezken iraitxe marinela zan, eta juten zan Japonera, eta ekarten bazan produktuek eta holan, eta hau jandotenien burura etorri jazte momentu hori, eta ez da gizer duen, emozionau izan. Orduan nik uste dut hori dela anekdota polit bat. Handitxu, ez dakit, jatetxie tamaino bereko itxigonekonik, ontxe momentu 15 pertsonantzako bakarrik emoten dugu jaten, eta horrek emoten dozku guri bebai askatasun handize bezero bakoitzan ganien egoteko. Orduan nik uste dut bezero kopuru iguala izango dela, baina bai egize da instalakzioak bai handitu biko zirela hobeto monalizeteko eta errezado monizeteko dena. Nolako konpenetrazioa uste zudeko zuela zuk eta Galderrek? Ona, nik uste dut ona. Batetik 10-era? Ez dakit.
9 bat, 10 ez dalako existi duten. Osa, no. Noizko Michelin izartzo bat? Michelinek handik hemen. Ondino horretarako esperantzarik badeko zuen, noiz edo? Nik uste dut horretarako ez gabizela lanean. Nik uste dut helburu nagusi edala gu posik egotea eitzen dugunegaz, guk azkenean guretzako eitzen dugu biharra, bai da besorantzako eitzen dugula, baina gutzako eitzen dugu. Eta gure helburu nagusi da jentie etortie, jentiek aitzutie ez ere eitzen dugun, jentiek disfrutatie eta jentiek bueltatie, ez? Eta hori lortzen gabiz, eta hasiko guretzako hori ja garaipen bada. Michelin izar bat, ez dakit. Hemen igual, seguramente ez, baina bueno, etorten bada etorri daizela, ez? Ez dutzu esetzik esango, baina bueno, ez da nagusi ze. Claro, Michelin izarrak baino gauza onauak beba dauz, ez? Hori da, bai. Zergatik uste duzu sukaldari ezagunenak mutilak direla eta etxetan sukaldatzearen fama emakumeak dekiela? Nik uste dut hori dela gizartean arazo bat dauelako. Eta arazoa da kriston matxismo dauela. Hori nik uste dut gertatzen da sukaldaritzan eta beste dozein sektoretan gurot esan. Nik adibidez, sukaldari neska pilo bat ezagutzen dutez, pilo bat, baina kargu altuetan oso gitxi, oso gitxi. Eta ganera sorte dukin dut, kargu handietan dauzen emakumeek akaz indotela lan bebai, eta horre bebai sufridu zen da behau. Tristie da, hori beti zendalako andrana, ez? Amumak itxeban txie, ez da ganera hori bebai matxismo esan. Gizona lanera eta handrie jagoten jentie eta sukaldatzen eta ez dakiz zer. Baina ja modan imi izanien sukaldaritza eta boterea emoten banien eta diru emoten banien, paseu zan gizoneskuen alorrera, tristie da, baina holan da. Eta zuk segaitzik uste duzu hain emakume gitzi dauzela sukaldetako zuzendaritzapean? Matxismoa gaitzik, esan dozkuzu, baina uste zu beste zeo zer begon leikela? Jo, ez da, nik eixenetan biharra indot gizonen artian. Beti egin izan dut, eta naiz eta ez ukin erasolan fuerterik edo beti izen zara politxe, umie ez, edo ez dakit, zeramikasko izango bazien moduen. Osea, ez dut zu egiten eze behitzen, ez? Basurata jaibez, eta hori bai, nik uste dugu izena matxismoa dela, eta hori, eta holan gauzela danok ezitute. Ez dakit beste arazorik egon alko, nik uste dut dana doala alor beretik. Karo, orduen noiz izan dozu diskriminaziorik sektore honetan emakume izetiarra? Holan fuerterik ez, hori beti hartu izena itxuelako ondo, baina bai, holan txikikerizek beti dauz, nik uste. Zure karrera profesional honetan eraginik izan deu zu emakume izetie, adibidez ikasketa alorrien edo kontratazio bat teitzeko orduen edo donadalakoa? Nik uste dut alor horretan suerte eukin dutela, ez dutela eukin ino solako kontrarik edo nik behintzat ez dut igarri. Egize da bai, ostalaritza beti izen dela oso sakrifikaue, danontzako, orduen ez dakit, nik uste dut danon baldintzak izen dira antzekoak, baina ez dakit nireak izen diren txikiagoak edo handiagoak emakume izetearen edo. Zu kompetizioetan egon zara, partaidetzan emakume eta gizonezkoen kopurue berdintxo izeten noi da? Ez, ni egon nintzenean kompetizioan, ez, gehizonezkoek gizonezkoak ziren. Ganera hor, gu junginenien bat asan nire kasuen pasteleroa, Victor, eta nintzen bigarren pasteleroa edo laguntzaia, ez? Orduen, dauz como bi kargu, ez? Hor protagonista zan Victor eta nintzen bere laguntzaia edo beragazi joana. Eta kasu gehienetan horretan gizonezkoa zan nagusi edo, eta gero laguntzaileak bai egoten ziren neska batzuk, baina gitxi bai. Esan dozu emakume asko ezagutzen dozu zela sukaldarizek direnak. Zuk uste dozu sortie bidala zuzendaritzapen kargu batera heltzeko, edo emakumeek lan gogorraua inbidabela horrelako kargu batera heltzeko? Nik uste dut izen bat zarela oso buru gogorra, ezin dozula amore emon inoz bez, ze bestela ez dozu zer lortuko. Eta seguramente nik uste dut igual emakumeek badeko guz oztopo handizauak edo gehiago. Ez bakarrik kanpotik zelan ikusten dan, emakume bat edo gizonezko bat, hori holan dalako.
Bueno, bestela nik uste lanagaz, formazioagaz eta batez be hori burugorkeriagaz eta gogoakaz heldu alzarela. Baskarizea, farize, nokitzen dago zuretzien? Ni bakarri bizinaz, hasi kineken bikoten. Eta bakarrik ezin genuen bizitzen? Ez, nik ez. Nokitzen ban? Txien amak edo... Eta gabonetako baskarizek edo familia baskarizek nokitzen bazen? Nik uste dut hor, amuma egoanean amumak, eta gero rola nire osaba batek hartuan oso sukaldari hona dela be bai. Hemen danok etxen dugu zozer, ez? Zu baino nago? Ez dakit hori, ez dakit, makina bada. Ni sukaldari zenaz eta bera ez, baina profesionalki makina bada bera ez izeteko profesionala. Emakume sukaldari referente bat? Zurine Garzia. Jatetxe bat? Ez dakit. Ardi beltza. Horrek ez da kontaten, ez da? Ez dakit, ermintxo igual. Baskariak ardoa edo urarekin? Urarekin. Emakume sukaldarientzat zabaltzeko mezu bat? Ausartu deixela. Ausartu ametsak segi duten, ze posible da, kapasa gara, eta naiz eta gogorra izen eta oztopo asko egon, kapasa gara, eta lortu alda. Gauz batzuk, itxi batzuk, eta gauzenak basaiatuten gara bebai bidea apaltzen dan hori, ez? Baina, egin bidea, ze bestela ez da ezer aldatuko. Egurrekoño. Eskerrik asko. Aizu hori. Gaurkoan Bilbon gaude, entzuten duzuen bezala, martxoaren 8ko manifestaldian. Eta hemen diren jendea elkarrizketatzeko asmoz etorri gara. Galdetu nahi diegu, ea ze sektore dagoen feminizaturik, ea zaintzaren inguruan zer uste duten, edo agian Espainiako eskuinak ia estutzen ari den oraingo urte hauetan. Haupa, segaitzik etorzarien manifestaldi honetara? Hombre, dugulako oraindik dauzela gauzak aldatzeko eta delako egun bat emakume guztiak batera egoteko eta jakiteko guztiok hemen borroka honetan batera gaudelako eta hori oraindik ibilbide luze bat dagoela pentsatzen dugun arren oraindik gauza handiak lortu egin ditugu, baina oraindik gehiago dauz lortzeko. Zelango diskurtsoa bota duzun, jendea dau berari, vamos, olatu eitzen! Ia, zuk segaitzik etorzara? Orain arte gauza asko lortu didoguz, baina oraindik lortzeko asko gelditzen direz, eta gu ez bagara etortzen nore etorriko da, eta guztiok berdina gura dugulako, eta ezin abenengatik hemen gauzelako. Egun bete heldu behar da, hau ez da lain behar. Eta hori lortu arte, etorri behar gara urtero. Guziena izango zen jarraitzen, borrokatu behar dugunez, eta egun horietan aprobetsatzen dugu hori aldarrikatzeko gauza pilo gaude oraindik paperen gizarte honetan hobetzeko. Nire kasuan, neure burua feminista kontzidatzen dudalako. Azken finean ikustu dut neure eskubideak edo aldarrikatzea oso garrantzitsua dela eta eguna proposa dela gaur, gore eskubideak aldarrikatzen. Pues uste dudalako lan asko dugula aurretik, oraindik matxismo eta mikromatxismo asko daudelako, eta borrokatu behar da, eta atera behar gara kalera eta reivindikazioa egin. Ze sektore daude zuretzako feminizatuta gaur egun? Batez ere zaintzaren sektorea. Zaintza, garbitzeko lan guztiek, hoteletako lan guztiek, bai hostelerian eta holan, gehienetan emakumeak izaten direz. Bidez, etxeko langintza edo etxean lan egiten duten pertsonak askotan, garbiketarekin zerikusia daukaten lanak. Zainketa sektorean lan egiten dutenak, ere sektore sozialean, hau da gizarte langileak, hezkuntzan ere, zaintzarekin erlazio duten lanak. Nik batzilerretik atera ginean, gu gauz ikasten medikuntza eta ikusten da argi eta garbi, ingenieritzara edo joten direla mutil gehiago, dagolako lotuta edo gehiago mutilekin, eta erizaintza, medikuntza eta hori guztia
gaur egun oraindik mutil mediku asko dauz, baina hala ere ikusi da dagola lotuta neskei edo. Igual zaintza edo umekin egoteko edo irakasleak adibidez, hor emakume proportzioa askoz ere handiagoa da. Jantokietan ere. Umeekin erlazioa daukan edo zer gauza gehienetan emakumeak ikusten diez gehiago. Zure ustetan emakumiekolako egun baten lanan librantza izan barko luke? Gaur borroka egiteko gune da, gaur ez da lan egiteko gune. Eta denak gelditzen danean, zelan zen beharrezkoa garen. Nik bai egingo nuke greba bat, bakarrik emakumeek egin eta saketen greba bat, ikusteko zein garrantzitsuak garen sektore danetan, eta ikusteko gure falta beharrezkoa dela, baina nik ez nuke esango dela egun libre bat, ez delako jai egun bat, hau ez da ospakizun bat, gu ez gaude ospatzen aldarrikapena, azken finean guk gura duguna da hori, aldarrikatzea berdinak garela eta eskubideak berdinak izan behar direla. Orduan nik ez nuke egingo egun libre bat bezala, egingo nukena da greba egun bat. Nire ustez gaur da borrokatzeko ze falta zaigun gauzari buruz, ez jaia egiteko aldarrikatu barik. Ni goratzen naiz, orain ja ez dute egiten ezin dudalako, baina orain dela urte batzuk egiten nun huelga edo greba, azken finean modu on bat delako jendeak ikusteko zelan emakumeak gelditzen bagara, munduak gelditu egiten dela eta greba egin nuen urtean argi ikusi izan ikastolan emakumerik ez zirela joan eta ez zirela ez da klaseak emon ez da ezer, orduan modu garrantzitu bat edo modu oso on bat da grafikoki edo bizualki ikusteko gu gelditzen bagara mundua gelditu egingo dela. Zelango hitzeko, zezuela. Ez que badirudi esan dutzazuna galderak eta berak badakinaz ez. Zu ez zara izango politiki, Ez. Bale. Uste dozue Espainiarko eskuinak feminismoan inguruan dauden gaiak eta urteten direnean beti hauren kontra egiten dabela eta gaur egun daudela oso metitze, esan dezakegu? Nik uste dut baiet, nik uste dut argi dagoela bere politikan ez dela sartzen emakumeen aldeko politikarik. Azken finean beraien politikaren alde nabari bat da, naiz eta beraiek esan beraien partidoetan dauzela emakumeak, da emakumeen eskubideen kontra jutea. Beraientzako jarraitze dutelako beraiek botere, guk ez daukagun botere bat izaten. Eta orduan nik bai uste dut daudela bai, hori sartzen, gure borrokaren kontra. Atzo ikusi genuen adibidez, adierazten digu, daude gauza pilok mugatuta daudela oraindik. Nik uste dut, beraiek erabiltzen dutela feminismoan, beraiek gura dute moduan, eta aldatu egin nahi dutela feminismoa zer gura dago izan, obviamente da, beraiek tikizmikiz edo rabia moten dielako, gauzak lortzen ditugulako. Eta horregatik beraiek aldatu nahi dute, eta egunero ikusten da, hartu egiten dutela diskurtsoa eta bere erara edo moldatu egiten dutela. Baina beti izan da. Espainia beti izan da rancia machista, patriarkado total, hori ez da aldatu. Baina on azkenean, igual agresiboa da diskurtso hori edo... Baina hori ez da aldatu, hori beti da nik izan da, Eta mundu feminista batera jotzeko, zuk zure ustetan zer aldatuko zendun lehenengo gauzie? Edukazioa. Lehenengo ikastolatan eta oin eskera jente gazte filo bat dau manifestapenean, eta hori da, zer ondo egiten dauelako sozidadean, informazio askedeki jente gazteak, guk ez dugu leuki gure garaien, eta informazioaz, edukazioaz, edo nora aldu algara, baina, klaro, hori aldatu inbardaz, azkenean ikastolatan, eskolatan eta dana, handino soziade patriarkala da. Eta hori aldatzen badugu apurka-apurke, hortik hasieratik ja gorantza joango gara. Hori da, gora borroka feminista. Beti, gora. Nik uste dut ez dagoela lehenengo gauza bat, nik uste dut gauza danak direla oso garrantzitsuak heltzeko feminismo batera. Azteko, gure kontra doazen zenbait aldarrikapen ezabatuko nituzke, zenbait, azkenan botera dauden zenbait ente edo politikoengatik. Nik uste dutela elkarlana, danon artean jutea aspektu txikitsuak lantzen, eta hori. Gaur egun oso garrantzitsua, usuario bat jartzea eta jartzea nahi duzuna, min asko egin alduzu, mogollón de post machistas, publicaciones, comentarios, soberan daudenak eta gaur egun min asko egiten dutela emakumei, mensajes, fotos polla, tal, sobran completamente, eta hori landu behar da, eta niretzat soluzio errazena DNI-a jartzea, si te vas a hacer una cuenta, y así te localizan y la gente se callaría más la p***. Ez que arazo da eskuntza, azken batean txikerra garenetik ikaste badugu errespetuz tratatu behar dugula mundu guzti, berdintasunan oinarrituako eskuntza jasotzen badugu, etorkizun batean ez lirateke
injustiziarik beteko, ezta, edo? Bai. Zenik esango nuen, jende askok daukala pentsamendu bat, baina ere da beren etxean edo erakutsi dieten gauzengatik edo, baina oso zaila da pertsona batzuk azkenan bere umei edo erakusten diete beraiek ikasuten edo beraiek pentsatzen duten, orduan hori aldatu beharko zen. Eskerrik asko, arrantza ingo, ez da, gora borroka feminista ingo. Venga, ba, bat, bi, eta hiru. Gora borroka feminista! Oso garrantzitsu edan hizkuntza bat, ondo jakitzie, ofiziala da nien, karo, ze normalien gauzak bizkuntzatan jartzen dire, ez? Erderaz eta euskeraz, normalien. Orden, ze garrantzitsu edan, jente horrek jakitzie, eta jentiek, berton bizi diren jente ikastie, gero gauzak, adibide bat esango, ez? Osakidetzan nonok nonoiz ikusi ban. Lehenengo landarea. Primera planta, bai. Hori holako zozer, ezta? Orduan horretarako, eta horregaitzik, ekarri dutxutaz adibide batzuk. Ez? Hartuko dut telefona, zenide telefono marabilloso handekotaz, irakurri alizeteko, eta esan biko doztazu ezuek, ia gaur egungoak diten, edo aspaldikoak, bale? Bale. Lehenengoa. Osakidetzana da, eta jartzen dugu. Osakidetzarekin komunikatzeko aukeratu zeure hizkuntza. Eligetu lengua. Hizkuntzaren hautaketa osakidetzan. Oingoa da, aspaldikoa da? Nik esango nuke egungoa dala. Bueno, hemen igual argitzea, osakidetzak erabiltzen dituen piktogramak nahiko 80. hamarkadako dira. Ez que ni hoi hain pentsatzen esan dut. Trampakin barik, Pentsa behar dozu egeize hoia gaur egun esango bazan, bultzatuko bazan jentieri euskaraz erabiltzen da edo euskaraz komunikatzera osakidetzan, Nik ez dakit, nik ambulategira ditzen dudanean hitzordua askatzeko galdera goiten diate. Aukeratu zure hizkuntza. Sakatu bat edo sakatu bi. Sakatu bat edo sakatu bi. Eta nik beti bat sakatzen dut. Bale, orduan zer da, gaurkoa edo aspaldikoa. Niretzako aspaldikoa. Nik gaurkoa. Eta irabazlea, oingontan, Ibai! Urrengoa. Ikusiko gu, urrengo bat. Hau da oso graxoso, bale? A ver. Bekaldien, hasiko garea. Circulen por la otra acera, disculpen las molestias. Eta goizen, beste aldean, barkatu eragozpenak esekutatzen. Niskoa da, hau? Oindela bi egunekoa, oindela 3 hilabetekoa edo aspaldikoa. Aspaldikoagoa? Igual bai, ez? Gaur egun ezin direlako akatsak egin, ez? Bai, fijo baietz. Eta gainera, espaloia aldatzeana, ez dakit. Eta pasaden, Ni lehatu egiten nahi, nila beste espaloia nago, etengabean. Hori izango da. Venga, loingontan bizek irabazi da, aspaldikoa da. Aspaldikoa da. Urrengo bat, ja. Hau, nire gogokoena da. Jartzen dugu, autobusak bihar eta berandu. Nire buruen ustan nahi bala jarri, autobuses mañana y tarde. Baina bihar eta berandu. Hau gaurkoa. Bai. Eta izan ere, esango nuke, ez dakit ze autobus konpainiana da, Lurralde Bus, ez dakit zer, baino Renfek jarriko balu ere, onartuko genuke. Onartuko genuke? Onartuko genuke gaur egungoa izatea, esan ere. Bale. Beti berandu. Beti berandu. Ba, oingontan,
aspaldikoa. Eta eskerrak be, bai binotxute. Baina, bueno, venga, horrengo bat. Venga, ondik bat irabazi zuen, Bueno, Ibai. Bueno, Ibai bat, zuk bi, bitzu zelako kompetibia jagoen hemen, madre mia. Bitzu, hemen, Twitterren. Kanpoko kuadrilla bat elkarren artean, euskaraz, hitz egiten nire herrian. Tabernako barran, 3 crianzas, por favor, eskatu eta berriz euskaraz jarraitu. Asumitzen gure tabernetan ez dutela zerbitzari euskaldunik topatuko. Hau Twitterren egin zan txio bat da? Niko berria. A ver, baide! Bueno, a ver, venga, esaizu segaitzu da nena gitzikoa? Twitterren ikusi nulako. Ikusi zu, baina bakizu nok idatze dauen? Enaiz goatzen oain. Eske, hau ez naben hartu biertze, eske, oine pilpillen dagoele zirati, edurnat karate. Edurne barkatu. Edurnek idatzi ban, eta, klaro, indanak irakurri dozu, bueno, venga, vale. Maider iru, Ibai bi, Ibai. Bueno. Hurrengo, hau oso mitikoa da, eta, bueno. Bueno, espaldikoa, argi dago, Espero. Baina, ekarri mine ban, oso ona da, atzedenik ez drogarik gabe. Zer nahi da benezan benetan ez dugu jakingo inoz. Ez dakit, akatz bat benetako akatza izen da, edo nahi gabe, ez dakit. Baina, bueno, hau aspaldikoa da, ala nahi. Maider lau. Gaur makalik uste zaitxut. Bueno, igual kontraposizioan tatuatuko dute azken lelo hori eta pozibiziko naiz. Ia ba, urrengoko bat, beste txio bat, ia. Bilboko taberna batean, gaur goizean kafe bat eskatu diot zerbitzariai, euskaraz. Eta beste noizbait pasa zaidan moduan, en español porque estamos en España. Alde egin dut, eta euskaraz hartatu nauten beste taberna batean hartu dut kafea. Gaur egun hori paseko zan? Bai, pasako zan. Gauza gau zer da duela 2 urte, hola. Eta horre balio du, gaur egun bezala? Ez, hori ez da gaur egun bezala. 2 urte, aspaldi. Vale. Venga, bai, aspaldikoa. Hau gaur bertan igo da ben gauza da. Gaur bertan? Gaur bertan igo da ben gauza da. Eta, imaginezelan gabizen, Gaur bertan. Bueno, ez gaina azkarra. Gertatzen diren gauzatxoak, ez? Venga, horregokoa eta azkena, ja, 7. Hemen ja aldo zuen enpat edo Maider irabazle. Ikusiko, publizitatea egiteko euskara erabiltzea debekatu egiten du Googleek. Baimendutako hizkuntzen artean ez dagoela argudiatuta. Hemen diskriminazioaren muturreko adibide bat. Google ADS milaka pertsonen hizkuntz eskubideak urratzen ari zara. Lortu arte hementza izango gaituz. Hau berria, no? Bai. Gaur egungoa. Seguru? Pista gaixo ez. Oain dela gutxi, onda kanpaina bat Googleri euskeraz zerbait eskatzeko, baina ezakit hau zan edo beste gauza bat zan. Bai. Ez dakit badan infosifikazioa, edo ez dakit informazio larrei deko guletze. Bai, bada, ingoa da. Bai, zuko ingoa ez da dela esan duzuta. A ber, eske niretzat dela izango nirateke gaur egungoa. Bueno, espero dugu danak ez izetie, horrek nahi dugu esan, hobetzen goiezela apurbet. Behintzat pizkanaka, ez? Ez dakiz esaina. Baina, bueno, ingo dugu, zure punto bat, erdize berari mongotzagut alanik, erdit eta danak posek, ez da? Ba, bueno, hauxe zen da, eskerrik asko. Así que eran ez dutezela aurkeztu, Maider, Galardi eta Ibai Fresnedo. Eskerrik asko.